esan du, Garitz, olatu handietan ikusten zaituenean, kezkatu egiten dela. Etxean ere kezkatuko dira, ba? Etxean, bai, nik uste oitu diala orokorrian, ez da urte pila nijoa egiten, baina bai, nik uste amona gehien bat izkatzu egitela gehien bat, baina bestela gurasoak eta ondo eramatu ez. Zer esate izute gurasoek eta? Orokorren ondo pasatzeko, nik uste, azkenean txikitatikan nik uste sorta handio izan dutela, etxeko surflari bakarra, lehenengoa esan naiz, bestean ajaritu surfeatzen noizean, baina lehenengoa esan naiz da, informazio hori ez eukitzea etxean lagundu digu asko, dana abentura bat esatea, eta azkenean pixkanaka dano jungea ikasten kirol honetaz, eta azkenean dano gustatzeko. Nola, zu kanpoan asko ibiltzen zaren, urtean zehar, zenbatetan izaten duzu okasioa gurasoekin lasai egoteko? Bueno, nahi baino gutxiotan, egia esan, ez da? Bidaiatzen ibiltzean azkenean gauza, dana azka gauza positibo eta negatibok, ez da? Nire ere bizitzan bai pixkatu laitu naiz. Azkenean, batetik beste ibiltzen, oso asko gustatzen moitzen egotea, ez da? Orduan, gero elkarrekin egote geanean, doble balio. Justola. Orain, kanpotik etorri berria zara, berriz ere bazoaz kanpora, eta nola, Euskal Herrian zauden tarte honetan, guk ezkenizun nahi gurasoekin egoteko aukera hori kendu nahi, guk ere nahi genuen zuk ere tarte hau gurasoekin pasatzea, basan dugu badatoz zela beraiek. Gure datoz, Carmen eta Rafa! Kaixo, Carmen, kaixo, Rafa! Zuemen, aitan ondo. Harri, etxegitan nahi duzu bezala, familian zaudete. Familian gaude hori da. Carmen eta Rafa, zer moduz? Ondo. Zer moduzkoa da, zuentzako honelako seme artista eta famatu bat izatea? Bueno, nola pixkana jundan gauza, bueno, ja, umetatiko dituta. Nolakoa da aritz semea, Carmele? Bueno, ona, pixkate doz gorrata bat, baina, bueno, ona. Bueno, bere kaskagortasun horrek ere eraman du arrakastara, ez da? Bai. Zuek, Rafa, etxetik arro begiratzen diozu semeari? Bai, neko guztua. Ja, pentsatu 7 urtekin hasi zala eskatzen surfako kursilloa nahizula egitea, ia 25 urte dara bazki surfen mundua. Bueno, bentsete. Gomen natura ari gara, baina arizu flipatuta ere gongo zara, ez da? Bai. Enitun espero benegiaz. Sorpresa. Bai, sorpresa. Polita da hori. Berak esan du, nik uste dut, oitu direla etxean. Ni horrela ikustera eta. Hala da? Bai. Beldurriketa bat ere ez dago? Bai, beti. Errespetua bai. Bentsete. Horrelako olatotan ikustea eta bentse beti da. Urduritasun hori beti oten da. Baina tamainan esango dugu. Bai, tamainan. Eta txikitan zenba denbora etxen behar izatezun digestioa itxeko uduran sartu horretik? Bueno, digestio uretan egiten zuen. Eute zan, baina txintxo kasu itezun? Uretan egiten zuen. Uretan egiten zuen? Digestioa da, bai, egingo duz. Urren golatuan. Gure garaian esaten gendun, 2 ordu itxein behar zala, baina haritzen kontu eta... Oinatiarra esan da, barrokaldekoa normalean. Ez dakiten hori errespetuz. Irure bai, baina guretzako kostaldeko esan da. Gaina gorputza initea, eta zuke janda gero ureta sartzen bazen beti, aldaketan temperatura hori gorputzak onartzen du eta ez du ematen korte digestio. Markatu, jana aipatu duzue, Carmele, guri esan digute, aritz oso jatun ona dela. Bai. Gauza, pila bat probatzea gustatzen zaiola, baina zein da bere plater gustokoena? Garai batian amonen kroketak. Eta gai honak ere, bai. Gure amonen kroketak, bai. Ostra, kroketa famatu. Krisiko lana inditu behantxako eta bere lagunantxakota. Pensatzen du zuentzat ere garrantzitsua izango zela aritzek Gaio bezalako persona batekin topo egin izana, ez da? Bai. Hombre. Zuentzako zer da, frantzesen nahi hauna? Hombre, aritzaz izan surfa munduan Zarauzko surf eskola hauek bakarri zaukaen. Orduan nik beti lan egin dut etxetik kanpoa eta Aritz beti bakarri zion. Juten zan hauen eskolara eta orduan zan ondartzako
aur onduena zaituta zeona, porque dana bazekin ama etzeola, eta orduan beti aritzen gainen otentzia, oso ondo. Aranburu, esan genezake oraintxe aldamenean dauzkazula zure 3 gurasoak? Bai, esango nuke bai, azkenean dana dia familia, eta bai, orokorrian azkenean baiek esan dian nire gatikan gehien eman dutenak, eta guztu, gaur hona ekarritu zuelako, Bueno, txoritxiki batek esan digu, ama, batez ere, ama gaur urduri xamar bezala zetorrela, Carmele, telebistara etorri behar eta, Goz gaude oituta, haue bai. Hauek ibiltzen dira. Egin bargaio, azken aldi honetan munduko txapelena esan den digan, tokik guztan ikusten. Egia da. Bueno, Carmele, guk bakarrik esan nahi dizugu, Carmele eta Rafa, eskerrik asko tortzegatik. Eta ja, lasai egoteko, ze gaur hemen egin beharko guztiak, jaun Andreok egin ditugu, denbora tira pasatzaigu, Aranburutar familia, Aritz batez ere zuri eskerrik asko tortzegatik. Segi horrela, olatu gainean, goian, gallo, zuri ere mila esker beti ez dela. Artista zara beti apazela. Eta Aitatxo eta Matxo, jarraitu, familia zuek ere horrela zaintzen. Aranburutarrak gaur Aritz egin batera gure kaxan, eta zuek ere barruan izan zarete. Jarraituko dugu, eskerrik asko, gau pasa, jo!